Toño 30 minutu berandu heldu da eta tabernara joan da ikasleen bila. Glasera! Ailegatu gara! Berandu da, nori zatase! Alboko tabernatik! Bazen garaia, bandera gaztera gara! Hasi baino lehen, ereserkia kontatuko dugu, dena ondo dagoela ziurtatzeko. Errespetatu, euneko gaia, desegin beia, eta Diego, ala, Ontsa tirokatu dute! Hora beti soinuan. Hora beti laikoak! Nola? Nola rakoa zarela? Begira rakoa naz, izar bat naz eta telebizten dago. Utsi eztabaidatzari bengoz eta hurrengo gaiarekin hasiko gara. Egoitz irakurri. Non dago gait? Ez, gaizki irakurtzen dut eta... Bokaz? Zer? Baina, zer? Komunera joan naiteke? Huela?